Hutsetik sortutako lanak dira, Bixen Ulik egiten dituen eskulturak, hondakinak kombinatuz sortzen dituelako. Puia, hutsetik bizira erakusketan bildu ditu horiek eta Oñatiko kulturetxean dauz ikusgai, urtia bukatu arte, abenduaren 31 arte. Erakusketara etorri gara, Bixen Uli da egilea, Bixen, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, erakusketa Oñatin, etortzen den pertsona horrek zer ikusi leke, zer ekarri duzu Oñatira, zer dago hemen? Pues hemen dago eskulturak, materiala reziklatzeko, eta, bueno, pixkanaka konpondu eta hori atera gauza hori. Zuk egiten duzuna da, materiala dagoena hortiziat hartu? Kalean edo lagun baten, falta da lagun baten ez da torri, baina laguntzea, bai, laguntzea igual botatzeo zakarrontzira eta esan du, bueno, pues nahi duzu aprobetxao edo zakarrontzira, bueno, pues aprobetxao ekarri eta pixkanaka, pues bueno, hori atera. Eta joaten zara pieza horrek elkartzen, idea batekin edo sin más? Ez da pizkat improvisatu, bai. Garaje baten, musika jarri eta, bueno, a lo que salga. Zer da, zure lehenengo erakusketa? Ez da, ja hirugarrena edo. Zumarragan ere bai, Antion egin zenuen? Zentro de Interpretazioa ere bai, eta Legazpin ere bai, eta orain Oñatin. Ikusiko dugu, ze benetan dia pieza desberdinak, ezta? Etorri, bueno, bera da egilea, baina, beitu. Hau da, Puia, hutsetik bizira, hau da erakusketaren izena. Venga, eta hemen ze pieza dauz? Hemen dago, hasieran, aulki zaharra, zakarrontzin. Ordenagailua, bai, ordenagailua, hemen falta da gurpilak. Ordenagailuko errubera aulki baten, bale? Zakarrontzin ikusi du, eta, bueno, honekin hasiera eskultura batekin. Bale, hau da egurra. Eta pixkanaka, gero egurrakin, eta hori pirulo puskauta herrin, aprobetxau, eta hemen garaje, lagun baten dauka garaje bat, eta, bueno, piezak igual, ze pieza daukak karri bat, eta, bueno, pixkanaka atera hori. Idea garbi barik, baina, bueno. Bai, gero, baina ez da atera du martxan. Konturatu naizena da, pieza batzuk oso handiak dira. Bai, hasieran txikiakin, indarra berzen bat, baina ezin deia gehiago mobitzen du ja. Osea, bai, hori da el tope ja. Hori bi lagun ja behar du mobitzeko. Baina, klaro, kasu horretan adibidez pieza oso handia da, ezta? Bai, bai. Jatorrezkoa. Hori ja, handiago gehiago ezin da, ja. Eta zure garajea zenbateko handia da, ze guzti hau begorret? Txikia. Ez da, bueno, bi kotxe igual, baina osan sartu da. Paretan kontra edo... Eta oraindik jarraitzen duzu halako piezaketa batzen? Hau da, hau egia, erakusketa hau eginda dago, baina topatzen dituzun kaleko pieza horreik garajera doaz? Bai, segun ze pieza, bai. Segun ze pieza... Beti daukazu burua... Beti dana ez, baina gauza, igual, honekin prestau beste gauza. Karo, normalean igual ez eten dugu bat bakarri, igual 3 edo 2 edo 4. Jarri musika eta, bueno, egun baten bat, eta hori pizkanaka atera du traste guzti. Hemen gure inguruan, beste lagun badabil, Andoni Salamero, laguntzaile zer da Andoni? Aspaldin da lagun batek, eta aspaldin esan du, bueno, ni eskultura baditu etxen, eta, bueno, pues, a ber, momentu baten pasau, eta, a ber, gauza bat, eta, testuren bat, oso poetara, eta, bueno, enkantau, eta esan du, bai, eta, bueno, kolaboradorea oso ona, eta prestau, hori, poesia txiki bat, testutxu bat, eta... Bueno, oin, testutxo horren gainen eta bestelako azalpenak Andonik berak emungo dozku Bixen, eskerrik asko. Bai.
Salamero, atzaldeon. Txaldeon. Bueno, esan dozku Bixenek, laguntzaile zaitu, zuzara, hemen agertzen dien testu hauetako egilea? Bai. Gainea eske, egia esan behar bada, bueno, gurea izan da, egia esan bi adiskidea, eta gauza politi hauek gertatzen dira, elkarren arte mintzatzen gehan bezala, momentu jakin baten, sortzaile bezala jardun, bakoitzak bere gaitasunetarik abiatuz, berak norabait ere material horien erabilera horren egoki erabiltzen dakien bezala, zateenek hori esaten dut, ez? Gauzak dira botatzen dien horietan ikustea, besteek ikusten ez duten hori, eta horri erabilera bat ematea, nik usten dut gauza handia dela. Eta orduan beak esatezian, olako gauza bat aurrez aurre eukitea eta ere bai, zer dela eta igual zerbait idaztea badaukazu, eta sortu zen horrela eta gauza normal bezala, bi lagun bezala elkartzen dien modun, horrela egin genuen testu hauek, ez. Egisa da, atentzioa deitzen dago, ez? Midana dia biziklotako materiala beak esan dozku, handik eta hemendik lortutakoak lagunen bidez, bere ofiziotik lakolako aukeri ez ibiltzeko, eta gero gauza bada batu, birziklatu eta gero beste bada, hau sortu. Dudi gabe. Beak gainea momentu jakin baten, nik hori orain ere bitxia izan da, ez? Bagento zen ona eta hain zuzen, kalean ikusi ditu nahin bat gauzekin ere bai ikusten zuen, berak ja beste ezer egin zezakela, ez? Hori niretza da, sortzailea momentu horretan bere gaitasunen bidez materialak, ez bakarrik esaten da bezala gaitasun, baliabide material horiek erabiltzeaz gain, beak nolabait ere badaki norekin jardun bardan giza baliabideekin elkartu, horre ikusten da, ez? Nolabait ere Miguel Angelenen laguntza eta ere bai, momentu jakin baten elkarlan badago, elkar hartze bat, nola hartu berori, nola egituratu, forma eman, itxura eman, eta hori beti esaten da, ez? Askotan, hau zer da, batek materiala ikusten dut da, desitxablea dan edo bota behar dan ezer horren atzean ikusten duen beste ezer, hor ja egin dugu lanketa bat, ez? Beste gaitasun bat egitzia da. Gaitasun bat da, bai. Hori guztiz azpimarragarria izan behar du, bai. Ikusten dut hitz honak besterik ez dagotzula, ez? Lagun esatiaz aparte, artista moduan be... Bai, zeatik askotan nik beti esan dut, ez? Bakoitza dauzka berezko dian gaitasun horiek. Orduan, gaitasun horien erabilera bat egitea, eta horien norabait ere kontestu jakin baten erabiltzea, hori da azken finen gizaki guztiok egin behar genukena, ez? Orduan, guri zer dagokigu, bakoitza dauzkaguna ahalmen, talentu, doai horiek erabiltzea, eta hortaz, ohartzen bagara, errestasuna daukagula, maisutasuna erakus dezakegula, konfiantza ematen digune zer dela. Orduan, zer gertatzen da, hori erraz asko erabil genezak. Eta nik ikusten dutena oso importantea da, berak jakinik hori manipulau dezakela, itxuraldatu dezaken bezala, ezer egiten dio. Forma horretaz aparte nahi du eskaini ezer besteak ere goza dezaten. Eta hori niretzat xapo da. Hori da, danok egin barko genukena, ez? Eta ona enkuentro hori edo aurkikuntza hori izatea da... Pantailaren bestaldian dauen horri animatze aldera erakusketara etortzera, zergatik etorri beharko ginake Bixen Uliaren erakusketa hau ikustera? Bueno, nik ikusten dut, batetik niretzat pentsatzen dut ez usteko bat izango dela bat baino gehiago lehentzat, ez? Niretzat hori askotan pentsatzen dena ez dakit artea zer dan, ez? Artea gauza zail bat eta zea dela, ez? Azken finean, artea zer da norberak ere izanagotzen duen uraxe forma ematea eta itxura aldatzea, ez? Ikusten den maitasunetik hori egiten dugunean, sortzen dugun hori, gogo bizitzen dugun horixe agertzen dugula eta neurri batean batzuk, nolait ere idazten egiten dutela. Beste batzuk egiten dute, forma emanez material horiek. Beste batek, noski, botata dagoen ura lehen erabilera jakin bat izan zuna
eta sortua izan zana, eta sortzaile batek sortu zuelako, orain berak bazterrean utzi dan hori, ze egiten du, beste irakurketa bat. Eta irakurketa horretan danok implikatu behar gara. Baita ere ikusten ari garenean horrelako erakusketa bat. Naiz esaten dit honek, niri gertatzen zitzaidan bezala. Naiz ikusten dut testu bat idazteko eskultura honetan. Orduan egiten detena da, idatzi, baina nire interpretazioa egin. Beste pertsona bat ezingo du, bere interpretazioa. Eta hori da niretzat lortu behar dana. Zeatik gu elkartzen garen bezala eta hemen jardutegia moduan hizketan geure arte, azken finean danon ikuspuntuak kontrajarriz elkar elikatzen dira. Erakusketa hau, eta bukatu horretik uxo goratuko dugu, urtea bukatu horretik, abenduaren 31 arte dago ikusgai, Oñatiko Kultura Etxean, arratsaldez. Andoni Salamero, eskerrik asko zure parte hartzeagatik eta azalpen honek emutiagatik. Bai, bueno, nahi zuen arte.